Kaixo, gorkoan, txapela dituriko aplikazio bat buruz zitzen goitxuet. Agian, txirrindura eritzazaleak bali mazate zautu dezakeztu e, tropela diturikoa. Tropelan, e, lasterketa bakoitzaren aurretik, e, txirrindulari batzuk aukeratzen dira, eta orduan, pos, lortzen dituzten postuen arabera eta bar, e, puntuak lortzen dituzu, eta horrekin zelkapen bat e, egiten da. Txapelaren funtzionamendua antzeko zerbait da, baina e, bertsolaritzara bideratua. Oda, da, e, bertsolariak hautatu beharko dira e, oain arte silabakoak eta azteukera ontatik aurrera e, Nafarroa eta Bizkaiako txapelketetakoak ere aukeratu ditezke eta, bueno, e, ariketaka dago mm, ariketa guztiak agertzen dira eta orduan bertsolari bakoitza hau uh, e, jarri beharko da ariketa batean, bale? Osea, arike, ze ariketatan iruditzen zegun egin godu pues ariketa, jarri, ariketa horretan jarri behar da. E, orduan, bertsolari bakoitza ariketa batean bakarrik markatu aiteke, e, bakarkakoan bi bertsolari markatu behar eta e, irabazlea ere markatu behar da, oza, sea, e, irabazlea bi aldiz agartuko da, markatu. Orduan, eh basai bukatzen denean, egiten eh, da kontaketa eta horren arabera sailkapenak jartzen dira. Baita ere badago eskola deituriko eh espazio bat, vale? Tropelan, tropeltxoak izango liatekena, eta hori da lagunekin jolasteko, lagunekin pikatzeko espazia. E, eh, Zeikapen orokorrean agertzen dira, osea, eh, web horriko zailkapen horokorrean agertzen dira. E, pues guztiak egon hori lenguak, eta, eta bertxe eskolan e, bakarrik zure lagunak ikusten dituzu, eta bueno. Hau da e, horria, bale? Ordan hemen ikusten ditugu e, berriak, eta bueno, e, abisatzen du. Horein e, hasiko da, bitzkaiako, txapelketa Horrein hasiko da, e, txapelketa eta bar. Orduan, saioera e, sartzen balin bada, vale, kontura sartzen balin bada, mm, hau agartzen da. Hemen dago sailkapen horokorra, e, lehen esan detena, Bale? eta hemen daude e, txapelketak. Eta txapelketetan agartuko dira momentu honetan e, aktibo daudenak, biala xilaba, Nafarroko bertxolari txapelketa eta bezkaiako bertxolari txapelketa. Zila dago eta beste biak ez dira zieba, azte ukara honetan ez dira. E, gero, bertxo eskolak daude. Bertxo eskolak e, berzelkapen propia du. Vale? E, berzelkapen propia du. E, eta baita ere, agartzen da e, urtoko zelkapena. Vale? Osa dago txapelketaka eta baita ere urtoko zelkapena bertso eskola bakoitzak bere pasaitza bere pasaitza dauka. Osea, e, izena jarri behar da eta pasaitza jarri behar da. E, zure lagunekin inaiezu bat, hemen ematen diozu, bertso eskola berria sortu jartzen duen lekuan ematen diozu. Eta hemen jartzen duzu izena, bertso eskolarena eta pasaitza bialdiz jartzen duzu eta orduan pos lagunei ematen diezu datu hori eta sartu daitezke. Egin da uzkad, baino Baina, bueno, ikusteko, Ba, sartuko naiz. E, mm, Arra, pixka beli zen. E, ez naiz, bereziki ona gauza batan, bale? Ba, bueno. hori, e, sartu, ahi ez, ez? Nafarrako bertxulea itxapelketa, eta izaba. Orduan, hemen markatzen dazu, eta agertzen dira hemen e, ariketak, bale? Eta ikusten dezuen ez, e, ariketa bakoitzean, E, bat markatu daiteke. Bakarkako anezik, bi markatu daitezkela eta irabazlea markatu arazu. Orduan, honekin gero puntuazi bat lortzen da eta horrekin zailkapena egiten da. Eta hori, honekin esperoet animatzea parte hartzera, bastante guai dago eta iruditzen zait e, asko eman dezakela honek, e, interesgarria izan daitekela e, jendea batzen bada eta sortzen bali bada bertxe eskolak eta guzti hori. Txapela aplikazioa erabiltzeko hainbat aukera dituzte alde batetik. E, Mugikorreko aplikazio dago, bestetik txapela.eus bidez erabilizak Eta informazioa jasotzeko e, nik daki dela e, Twitter kontua dago eta baita ere telegrameko kanala dago. Tarduan, horietan, hoietan, e, ikusten, ba, dauden berikuntzak eta guzti hori. Orduan, e, txapela gustatu bat zaizue eta irumiliatu itzen bertxo parte hartu nahi bat zaizue, bertxo eskolean izenean irumiliatu jarri behar dezue, eta pasaitzean e, hashtag Euskara. Orduan, hori jarrita, e, sartzen zerate e, bertxo eskolean eta ban ikusiko gara. Eta, ba, bestela, ba, bidera arte. understand